Azaroako 25, emakumeen aurkako indarkeria ezabatzeko egunak gogora dakar 2025 urte honetan 5 emakume eta 14 urteko neska gazte bat hil dituztela. Iraila artean 7.000 salaketa ere jarri dira 25 egunero. Honi buruz hitz egingo dugu ondorengo ordu betean eta hasteko Euskal Herriko Bilgune Feministako kideak dauzkagu, Helene Lopetegi eta Ekine Petriati. Egunon. Kaixo, egunon. Aupa, egunon. Indarkeria matxistaren inguruko kontzientzia handitu dela aipatzen da, baina indarkeriak ere jarraitzen du, bortxaketa, erailketa, arrazakeria, la transfobia, aipatu dituzue gaurko egun honetarako, Bilgune Feministak plazaratu duen deialdian, manifestuan, eta jakin nahi dugu, ea zer esango zenuketen gaur gaurkoz bizi dugun uneaz indarkeria matxistarekiko? Bai, zuk aipatu duzun bezala, egia da azken urtetan indarkeria matxistaren aurkako borroka horri esker, gizartean, jendartean kontzientzia handiagoa dela, erasoen ulerkera ere nolabait guk egindako lan horri esker, ulerkera ez dela murritza, beti aipatzen dugun izergaren punta hori, nun igual lakaso dela urte asko bakarrik jipoiak eta erelketak hartzen ziren kontuan, gaur egun bakigu erasoek ameka forma hartze dituztela, eta hori hala izan arren, egia da indarkeria matxistak ez duela etenik izan, eta sistemak berak bilatzen dituela zirrikituak nolabait mugimendu feministatik egiten dugun lan hori lan hori iskin egiteko eta nolabait forma berrietan azalaretzako indarkeria hori ez. Da gainera gaur egun bizi dugun kontestuan eta kaso gero sartuko era gehiago, baina ultraeskuina jarrera erreakzionarioen goraka da, egia da bizi dugula garai bat nun indarkeria matxista, esango nuke impunitate oso ez dabilela han eta hemen ez. Bai, hori, Bilgune Feministan aurtengo leloa lerratu egiturak apurtu da, mugimendu feministarena hildo beretik doa pixka bat, ez? Konplizitatesaren aurrean, ez? Gizonen konplizitatesaren aurrean erresistentzia feminista da mugimendu feministarena, eta hor, seinalatu nahi izan ditugu edo salatu nahi izan ditugu gizonen arteko konplizitate sare hoiek, ez? Askotan isiltasunetik ematen diren sare hoiek, ez? Edo jarrera desegoki edo eraso matxisten aurrean egon daitezken haien arteko babes inkondizional hori, haien arteko justifikazioak ere bai, ez? Eta, hau pixka bat ulertzeko edo, azaren 25ko manifestuan guztia sartzea oso zaila delako, eta irakurketa oso osatuago bat edo egite aldera ulertu behar dugu guzti hau, sexualizazio prozesu baten baitan ez, nun sexualizazioa ulertuta ez, ezitzen gaituztela, gizon izaten eta emakume izaten eta horiei dagozkien rol guztiak edo eta erreproduzitzen ditugula. Orduan, aurten seinalatu nahi izan dugu, sare oso bat osatuta baldin badago gizonen artekoa, indarkeria matxista hori erreproduzitzen duena, zeba ez dugu horrekin apurtuko, ez? Eta hori nahi izan dugu, aurten mai gainean jarri eta interpelazio zuzena egin, gizonei eta erakundei baita ere, instituzioak badirelako horren berme eta baldintza jartzen dituena hori erreproduzitzeko. Hain zuzen, Emakundek eskainitako datua bada ere, Euskal Autonomia Erkidegoan bizi diren 16 eta 85 urte bitarteko emakumeen ehuneko 57ak adierazi du noizbait sexu jazarpena jasan duela bikotearen barnean zein kanpoan, eta erantzuna eman duten emakumeen ehuneko 11,5ak adierazi du ere lan ingurunean jasan duela sexu jazarpena. Instituzioen ikerketa hau ere pareko aldarrietatikan. Bai, datu horiek oso esanguratsuak dira, ez? Eta nik esango nuke azken urtetan bide beretik doazela ikerketa horiek, ez dakite esaten orain bertan ea goranzko edo beranzko joera duten estadistika horiek, baina, argi dago, ez da, lehen esan dugun bezala, ez dela kasualitatea
emakumezkoen erdiak jasan izana noizbait sexu jazarpena edo jasan izana erasoren bat, ezta? Bai lan eremuan, bai etxe barnean, bai bikotekidaren partetik edo dena delakoa, ez? Eta horrekin ere horri lotuta ez nola ikerketa horiek desfundatzen duten askotan igual gizartean dauden ustezko mantra horiek edo, ez? Erasotzailea dela nola baita izaki abstraktu bat aurkituko ezuna gau ez dakinun, ez? Eta eraso gehienak edo gertatzen direla, ez? Normalean ezagutzen dezun gizon horren partetikan, ez? Eta pixkat horrere jarri dugu azpimarra aurtengoan. Bai, osea, ezer gutxi gehitzeko, nire ustez gainera hor igual bestelako gako importante batez, ustezko erasotzaile baten perfila existitzen denarena, o denaren argumentu horretan kontrola eta beldurraren estrategia edo erabiltzen dela guizutzeko eta Helenek esan duen, osea, indarkeria matxista modu estruktural batean ematen dela eta eskerrak datuak existitzen diren ere bai hori azaleratzeko, baina ez gara tematu behar datuetan bakarrik ez, eta ulertu behar dugu patriarkatuaren edo cis-heteropatriarkatuaren baitan ematen den ezakit, egitura oso bat dela, ez? Bai, eta hor igual azpimarratzea ere gainera nola, lehen esan dena izaki abstraktu hori ez, ze perfilekoa kokatzen den, ez da adibidez horren aitzakipean ere arrazismoa nola zabaltzen ari den oraintxe bertan, ez? Eta nola erasotzailea den kanpotik etorritako norbait arrazializatua izango dena, ez? Eta gizon askok ere segurtasunaren izenean nora darabilten hori eta ez nolabait beraien buruari begiratzen eta haien kuadrillako gizon txuri erreparatzen ez da, ez? Eta ez beti esaten erasotzailea dela kanpotik datorren norbait eta horren ondorioz ere nola mezu arrazistak ari diren zabaltzen, ez? Eta nolabait gaurko edo aurtengo irakurketan ere bai jartzen dugu azpimarra mezu horiekin etetekoa eta ardura hartzekoa ere bai txuritasun horretatik, ez da. Hildo horretan ere atentzioa deitu dezakete, batzuetan zer nolako terminoak aldiren erabili, batzuetan aipatzen da, gaur egungo terrorismo garaikidea, lakra bera, hola, kontzeptu handiak, abstraktuak. Bai, Dale. kontzeptu handiak, ez? Eta esango nuke, oso arriskutsuak direla ala erabiltzea. Egia da, orain, gaur egun bizitugun garaietan erabiltzen ari gerala askotan ez, ultraeskuina jarrera erreakzionarioak aipatu duzuna, terrorismo garaikidea ezakizer, baina badira oso kontzeptu nolabait zabalegiak edo handiegiak nun oso ondo desglosatu behar ditugun jakiteko zertan azari geran, ez? Den ari gera ultraeskuinaren gorakada hitz egiten eta dena izan daiteke fasismoa, baina dena baldin badare bai, ez da ezerrez, guk ondo jarri behar degula fokua eta adibidez indarkeria matxistarekin ari geranean eta fasismoaz ari geranean eta ultraeskuinaren gorakadaz ari geranean ez gera soikari emakumeen kontrako indarkeriaz ari gera artikulatzen den sistema eta egitura oso batetaz nun gorrotozko hainbat diskurtso jartzen dituzten martxan, nun arrazakeria, transfobia, emakumeen kontrako indarkeria artikulatzen diren nolabait sistema bera betikotzeko, ez? Justu sistema arrazista, matxista, kolonialista. Hor, adibidea bada ere Euskal Herriko mugimendu feministak gogora ekarri duela, erasotzaileekiko zer nolako konplizitatea dauen, aipatzen zenuten moduan. Indarkeria matxista gertutik ikusten denean, bada joera ere, eraldatzeko edo beste alde batera begiratzeko lehentasunikan? Bai, lehen aipatzen genuena, ez? Gizonen artean existitzen da, deitzen zaiona
paktu patriarkal bat, ez? Paktu bat da, haien artean ematen dena, berproduzitzen dutena etengabe, eta hori egiten dute privilegio batetik, ez? Eta privilegio hoiek ez galtze horretatik, ez? Badakigulako gizon kuadrilla batean, norbaitek hartzen baldin badu iniziatiba bat, jarrea esegoriki bat edo eraso bat salatzekoa, ze gertatuko zaion kasu hontan gizon horri, ez? Alde batera utziko dutela, edo, inkluso ez zaiola kasurik egingo zuzenean, oso zaila da, ere bai, horren kontra joatea, eta hor egia da, guk esaten dugunean, gauza guzti hau salatu behar ditugula, eta seinalatu ez dela bakarrik hor geratzen, ez dela bakarrik ez egin barre, ez dakize komentario matxistaz edo olako zehoze, baizik eta horrek dakarren lanketa guztia, ez? Nundik datorren, haien artean ere bai hitz egitekoa, eta ez izateko beti alboko tipa edo sexu genero disidentea mai gainean jartzen duena, ez, jarrera guzti hauek. Bai. Eta Bilgunaren leloan lerratzearen zera hori, ez, lerratu egiturak apurtu, bada egin batean aiei zuzendutakoa, ez, egin batean eta bereziki. Lerratzea ez dela soilik ez egitea, baizik eta lerratzea dela ere horren aurka egitea, eta nolabait norberak dituen ardura hoiekin moztea, berrikustea, eta inguruko, ekik esan duen bezala, ez, anaidia sare horietan, horrekin etetea, ez. Aldarrikapena baita ere instituzioi ere helarazi diezue, nolako ardurak hartu beharko lituzkete instituzioek? Instituzioek sarretan segitzen duguna, ez, lehen mailako arazo sozial eta politikotzat hartzea indarkeria matxistarena, ez? Eta zertan materializatuko litzake hori, hainbat izan daitezke aukera guaino, beti esaten duguna, ez? Ez egitea pinkwashinik, ez alakorik ez digula balio gaurko egunez korbata morea jartzea edo argazkia soilik ateratzea, behar direla inbertsioak, behar direla benetan indarkeria matxistarekin amaituko duten legeak ezartzea, behar dela adibidez festetan udalak inbertsioa egitea adibidez eraso matxisten aurkako kudeaketarako, hainbat neurri dira, ez? Eta, hoiekin ere nolabaiteko lerratze eskaera bat egiten zaie instituzioi, ez? Eta nolabait, indarkeria matxistaren ulerkera ere nolabait, mugimendu feministak egiten duen ulerkera beraren bidetik joatea eta ez izatea murritza sarritan izaten den bezala, ez? Zetzu horretan ere antolatzea eta autodefentsa feministari ekitea besterik ez zaizuela gelditzen azpimarratu duzue. Sentitzen duzue gaur egungo testuinguruan eta gaur egungo sisteman akaso zuei ez dagokizuen lanetan sartu behar izan zaretela topaturiko hutsuneak betetzeko? Bai, guztiz. Batez ere, ez hori, herri mugimendutik edo antolatzen diren halako espaziotan, adibide konkretuak emateagatik, gure herrian jaietan espazioak antolatzen ditugunean, feministok beti gaude, indarkeria matxistaen aurkako protokoloak kudeatzen, edo horietan pentsatzen, pentsatu beharrean akaso, hau ere bai autodefentsa dela, esango nuke, ze egitarau feminista eramango dugun aurrera, edo zein jarriko dugun oholtza gainean, edo zein praktika feministak aktibatuko ditugun, jaigiroa bere horretan feministagoa izate aldera. Bai, eta ekintza konkretuetik arago diskurtsoan beran ere bai, askotan mugimendu feministak hain zuzen instituzioak interpelatu ditunean izan da instituzioek irakurketetan izan dituzten utxuneak estaltzeko ere bai, nolabait, askotan mugimendu feministak indarkeria matxistaren ulerkera ez duelako egiten instituzioak egiten duen bera lehen esan duten bezala, ez, adibidez, bainago gehiagotan pasa izan zaigu erelketa matxista baten aurrean mugimendu feministak kalera atera izana eta
erakundeak atera ez izana, ez? Ba, akaso erakundeak egin duelako ulerkera bat oso murritza ez baldin mago haien artean bikote harremanik adibidez edo harreman sentimentalik ba, ez dela indarkeria matxista, bestelako indarkeria bat dela, ez? Bueno, alakoak gertatu izan zaizkigu, eta bueno, ba, nolabait horrek ere erakusten du bagu etorri gara, nolabait mugimendu feminista etorri dela indarkeria matxistaren ulerkera bat azaltzera edo exigitzera edo borrokatzera, ez? Eta autodefentsa feminista aldarrikatzen dugunean ez dela soilik erasoen aurrean erantzutea, baizik eta esandako guztia, ez? Ba, bestelako bizitza posible batzuk egitea, ba, inkluso genero disidentziatik, ez? Queer blokeak antolatzea, lehen lerroa hartzea, bueno, ba, bestelako bizitza bat imaginatzea edo ba, trantsizio horretan ere bai lan egitea, erasoak erasoi erantzuteaz aparte. Baitare aipatu dugu kontzientzia eta etorkizunera begira edo pixkat ere iritzi orokortua edo aipatzen dena da batzuetan, bueno, gazte kontzientzia gehiago dutela eta halakoak, baina ez dau ere akaso batzuetan defentsa bat helduek konpondu ez duten zerbait urrengo generazioari uzteko? Ba, seguraski bai ez da. Egia da, bueno, hasieran aipatu dugu, ez? Ba, indarkeria matxistaren ulerkera eta indarkeria matxistaren kontzientzia hori haunditu dela, eta beraz, ba, seguraski gazten artean kontzientzia gehiago ere badago, baina gaur egun bizi egun oldarraldi horren aurrean ere bai, seguraski atzera urratsak ematen ari gera zentzu horretan, ez? Eta ezakit esaten helduek estaltzeko egiten duten edo ez, baina, bueno, nik usteet, eta gehan pixkat desbiratu naiz, baina gazten artean gaur egun arazo larri bat degula, tartean ba, sare sozialek eragindakoa, tartean bueno, ba, entzuten diren gorrotozko diskurtso guzti horiek eraginda, baina, bueno, nik usteet gizon gazteak oso oldartuta datozela, eta hori entzuten dugu, ez? Hezkuntzan dabiltzan gure lagunek aipatzen digut, ez? Adibidez, ezakit aurreko batean hitzaldi bat emateko aukera izan nuen, eta bertan irakaslea zen bateke hitza hartu zuen, eta kontatu zuen nola, ez? LH6an dabilen irakasle gisa, eta bueno, ba, komiki bat irakurtzen alegindu zirela klasean, ba, bi mutilen arteko maitasun historia bat kontatzen zuena, eta klaseko gizon guztiak oldartu ziren, eta ezin izan zuten irakurri komikia klasean, ez da hori LH6 batean pasatzea, ba, oso kezkagarria da, ez? Edo nolabait, ba, ezkidetza ematen diren, sartzera ematen diren lagunek ere kontatzen digute, ez? Nola, geroz eta, bueno, nolabait kontrakotasun handiagoa eta zailtasun handiagoa dituzela zenbait klasetan gaia bera lantzekoa, ez? Orduan, bueno, ba, hori oso kezkagarria da. Bai, hala ere, igual azaleratzea ere bai, gazte feministon saretik plazaratzen duten diskursoa badela, akaso ez dela hainbeste gaur egun gazteak lehengo edo oraingo helduen zera, ba, osea, helduekin alderatuta, igual, erreakzionarioagoak direnik edo, baizik eta eman daitekela ere bai, eta kasuan kasu, baino igual izan daitekela ere bai, ba, gaur egun etzaiela hainbeste permititzen edo marragorri batzuk askoz ba, markatuagoak direla, edo, bueno, osea, como ez dela hainbesterako, osea, diskurtso feminista aurrera egin duen einean, ba, marragorri batzuk oso ondo jarriak daude, lehenak aso etzeudenak edo etzeudenak hain normalizatuak. Orduan horren aurrean ere bai, ba, errebelatu egiten direla, eta osea, horrek ez du esan nahi gaur egun, ba, hori, adibidez, ikasgela batean ez denik zaila feminismoa hitz egitea edo feminismoaren lanketa txukun bat egitea, baina hortik ere bai etortzen dela. Bai,
Ziur, gazte feministak ere seguraski are boteratuago eta are diskurtsa potenteagoarekin eta indartsuagoarekin datozelako ere, akaso duela 15-20 urte baino. Eta hori mugimendu feministaren lanari esker izan dela baita ere, bai. Baita ere, akaso aipagenezake gizartean edo gazteak ere zer nolako erreferenteak ere topatzen dituzten, bereziki pixkat bitxia da, baina jende arraroa, joera matxistak ditunak, horiek dira auspotuagoak daudenak edo. Bai, eta hori akaso aipatu egu baina sare sozialek guzti honetan duten eragina, ze eduki konsumitzen diren, ze eduki duten plaza virtual horretan lekua, eta zer nolako iruditegiak auspotzen diren, gainera bizi egun garai beliko honetan eta nun gizontasunaren eta maskulinitatearen iruditegi hori ere nola ari den indartzen, eta eduki sortzaileak zein nolako mezuak zabaltzen dituzten ikusita, eta nolabait ia kontrola ezina den espazio bat izanik, kezkagarria da. Eta hain zuzen, hor bada ere, beste fenomeno bat, duela hilabete batzuk ere bolo-bolo izan zena, ideia atzerakoiak nesken artean zabaltzeko, tradwife mugimendu edo fenomenoa dena, horre rorro berak bezalako influencerrek pixu hartu zuten, emakumearen irudi sumiso bat eskainiz. Zein irakurketa egiten duze fenomeno honetaz? Fenomenoak aztertzerako momentuan beti harimutur asko ikertu behar daude, egia da horrela lehen, a primera vista esaten den bezala, egia dela nolabait auspotzen duela iruditegi bat nun mugimendu feministatik askotan horren aurka egin den, eta nolabait emakumeago bihurtzeko iruditegi bat auspotzen ez, berriz ere etxean sartuta, etxeko lanak egiten, sukaldatzen, zeinentzako, zaintza lanak, eta iruditegi hori are gehiago erreproduzitzen duela, eta hain justu mugimendu feministaren borroketako bat bada gizon eta emakumeen arteko menpekotasun harreman horrekin amaitzea, eta esango genuke menpekotasun horren edo harreman horren ardatzako bat badela, aipatu dituan lan guzti horien iruditegia eta zaintza lan edo zaintza rol horien iruditegia, ez? Baina kontrara eraberean ere, askotan esaten diren gaiak adibidez, jartzutela berriz ere emakumeen hipersexualizazioa mahai gainean, hori ere interes jakin batzuekin egiten dena, eta azkenean emakumeak egiten edo zer gauza izango dela hipersexualizazioa ere bai, ez da, analisiak egiterakoan ere harimutur asko hartu behar direla kontuan. Elementu guzti hauekin geldituko era orduan, eta gogora ekarriko dugu, gaurko honetan Euskal Herriko mugimendu feministak mobilizazioak deituak dauzkala, Euskal Herriko hainbat hiriburutan, Baionan, 6:00 geltokian, Bilbon, zehazki, Bihotz Sakratuan, Donostian Buleborrean, eta Gasteizen San Antoneko plazan, eta Iruñan Gaztelu plazan, hauek 7:00 hasiko direlarikan. Mila esker, goiz honetan gurean izategatik, Helene eta Ekina nahi duzuten arte. Eskerrik asko. Urren arte.